Tira, esan dakoa beraz, esperientzietan sartuko gara buru belarri, gaurkoan eskolaz kanpoko eragilekin burututako lankidetzetan, dakigunez ikastetxeak ez baitira, eremu isolatuak eta ekosistema baten barruan baitaude, lehen Iñakik esan digun bezala. Lau esperientzia ezagutuko ditugu, Zarautzen, ikastetxe desberdinetako ikasleekin soziolinguistika lantzeko proiektu integrala, Lasarte Horian LMLK, Zaldibian kulturartekotasuna eta euskara, eta Barakaldon, elkarrekin harreunean deritzon egitasmo. 25 minutuko txantak izango dira, 5 minutuko galderentzako tarte utziko dugu bakoitzaren amaieran, zuekala gustu izango bazenute bintzat galderak egiteko. Esaten nuen ez, aipatu dut nik Iñaki Arrutik esan digula euskarazko ekosistema, kontzeptu interesgarri bat zekarrela eta euskarazko ekosistemaren kontzeptua zela, eta hori lotu nahiko genuke jarraian atorren esperientziarekin ere. Abia puntuan dakarrelako gazteek euskaraz bizitzeko autua egin behar dute. Gazteen esku dago euskaraz bizitzeko autua egitea. Eta norbera aske izango da beraz autu hori egiteko, betire horretarako nahikoa baliabide baldin badauzka, bere ekosistema horretan euskarazko nahikoa baliabide baldin badauzka, bestela ulertzekoa da baldintzatua egon litekeela autu hori eta ez dela erabat askea izango. Lehenengo proiektu honetan euskaldun ahaldunduak, euskaliztuna ahaldunduak bilatzen dituzte, euskararekiko atxikimendu sendoa daukatenak eta gainera kontzientzia linguistikoare lantzen dute. Hori izan lidek abia puntu oson bat, gaitasunaren eta erabilaren arteko arrakala hori behintzat, pixkanaka txikitzen joan dadin. Beraz, Zarautzera begira jarriko gara, Zarauzko ikastetxeetan DBH-ko ikasleekin soziolinguistika lantzeko proiektu integrala garatu dute, Arantxa Etxabek azaldeko digu, Lizardi Bigarren Hezkuntzako Institutuko berrikuntza arduradunak, Imanol Lepeldegeroa, Donostiako Iraleko irakasleak eta Maite Etxanizek, Zarauzko Udaleko Euskara Departamentuko arduradunak. Beraz, hirurok zatozte bezez. Al revés. Bueno, egun on guztioi. Hemen gaude gure ekosistema txikian, edo handian, segun. Bueno, hau da gaur aurkeztu nahi dizuegun proiektua, izenburu luzia dauka, baina iritsi zaigu izenburuan bertan ere helburua jasotzen duela, ezta? Azken finean gure helburua zein da? Gure gazteen artean hizkuntza, kontzientzia eta hizkuntza jarrera eta portaerak lantzea euskararen erabileran areagotzeko, hori baita gure lana. Niri tokatuko zait, udalaren ikuspegia azaltzea, eta nire ondoren Arantxak eta gero Imanolek aurkeztuko dizue ikastetxearen ikuspegia. Lau ikastetxeren izenian datoz, bere esperientzia kontatuko dute, baina beste 3 ikastetxe ere badabiltza lanean hemen gurekin. Horrekin esan nahi dut hau, hasi baino lehen esan nahi dut proiektu partekatua dela, hasieratik 3 hanka izan dituna, bata udala, bestia herriko DBH eskaintzen duten 4 ikastetxeak, eta baita ere emun aholkularitza gurekin egondana prozesu guztian. Bueno, hasiko naizia. A ver, ya está. Gaia kokatzen, bueno. Nondik etorri zitzaigun guri kezka hau eta nola abiatu genduen proiektua. Hauek dira Zarauzko datu batzuk, lehen ikusi dugu, datu... Bueno, ez dakit. Datu adierazleen sistema ikusi dugu, hortik atera daitezke eta Eustatetik ere bai. Hor dago Zarautz, Zarautzen 23.000 biztanle gera, gutxi gora bera, pixka gaixio, eta 3 laurdenak euskaldunak gera. Haur eta gazteen indize hori handiagoa da, noski, leheno Iñakik esan du bezala, gure haur eta gazte gehienak euskaldunak dira, Zarautzen 185, 2 eta 14 urte bitartekotan, eta 180, 91, 15, 24 urte bitartekotan. Erabilera datuak, kale erabilera datuak, oraintxe jaso ditugu, aurreko astean egin genituen publiko, eta Zarautzen euskararen erabilera neurtutako 4.200 elkarrizketa pasatxotik, kalean neurtutakoak, 50,7 dira euskeraz. Baina, aurren artean 72,9 dira euskeraz eta gazteen artean 71,6. Bueno,
Ezagutza datuak ematen dute Zarauzko egoera ona dala, ez? Gu behintzat ezagutza datuekin gustora gaude. Ez hainbeste erabilera datuekin, igual beste lurralde batzutatik ikusita esan daitezke onak direla, baina guretzat ez dira nahikoak. Eta batez ere, arrue ikerketa, hemendik aurrera Izaskun arrue esango dut, nik ez nekin emakume bat zegoela ikerketa horren atzetik, eta eskerrik asko, argitu diguzuelako, ze burua beti beste alde batea jote zaigu. Hemendik aurrera esango dut Izaskun arrue ikerketa 2011koa daukazue hor, atzo bertan jaso genitun 2019koak eta tendentziak berdintsuak dira. LH lautik DBH lau jartzen du baino da bi, ez? Bi galdera horiek jarri dizkizuegu, ez dakit ondo irakurtzen den. Urdinez, ikaskidekin gela barruan beti euskeraz, LH lauen 73%ak hitz egiten du, eta DBH bin 158ak. Eta gelaz kanpo 160 eta 153, 2011an, orain datuak oso antzekoak dira. Hori izan zen gure lehenengo galdera. Ezagutza datuak, hain altuak baldin badia, ikasmaila horietan zergatik dago arrakala hori LH lautik DBH bira, ez? Bueno, horri erantzun nahian, elkartu ginean ikastetxekin, elkartu ginean emun aholkularitzarekin, eta pentsatu genuen, hausnarketa saio batzuk edo antolatuko genitula DBH lauen. Zergatik DBH lau? Azkenian ziklo bukaera badalako, eta batxilergora dijoaztenean gure herrian behintzat, edo zentro aldatzen dira, edo eraikinez aldatzen dira. Ez dira gelditzen DBH-en dauden toki berian. Orduan bazan, inflexio puntu bat DBH lau. Eta hor, markatu, antolatu... Hor antolatu genituen, 2014-2015 ikasturtean, gaztelaniaren abantailak izeneko hausnarketa saioiek. 2 ordu gela bakoitzean, DBH lauko gela bakoitzean. Ze aurkitu gendun, gure gazteak aurre iritziz beteta zeudela, helduen jokabideak errepikatzen zituztela, euskalduntasuna mailakatzen zela, ikastetxe batetik bestera, eta horrek deserosotasuna sortzen ziela, eta beti epaituak sentitzen ziela. Bai helduengatik, intzazu euskeraz, zeintzazu euskeraz, bai irakasleen-gatik, bai elkarren arteko mailakatze horregatik, orduan, pentsatu genuen, hauek diskurtso baten beharra daukate, diskurtso josi baten beharra, eta gure eginkizuna izan daiteke diskurtso hori josten laguntzea. Eta hori da, azken urte hauetan egin deguna, 2015-2016 ikasturtetik aurrera soziolinguistika ikastaroekin. Horria 4 saio eman ditugu, gela bakoitzean, urtero, DBH lauko urtean arabera, 13 edo 15 ikasgelatan 4 saio eman ditugu, eta urtero pasadia saio hauetatik 300-350 ikaslera. Hauen helburua izan da, ikaslekin kalitatezko elkarrizketak lortzea, epairi gabe eta beraien bizipenetatik abiatuta, baina ez bizipenetatik bakarrik datuetatik ere bai. Ze gai landu ditugu 4 saio horietan, badibidez, hizkuntza ekologia, hizkuntza aniztasuna eta Zarauzko datuak, ze egoera kokatzia importantia esan guretzat, hizkuntza eta identitatea, guk ezin dugu ulertu Zarauz euskerari gabe, jarrerak eta portaerak, ze jarrera daukagu, ze aurre iritzi, nola, ze ondorio dauzkan jarrera biek, ze portaera, eta azkenik arnazguneak, aukerak eta erantzukizunak. Guk argi daukagu, gure egoera soziolinguistikoa, nahiko ona dala, Euskal Herri osokoa begiratuta behintzat, baina baita ere argi daukagu horrek erantzukizun bat ematen digula. Erantzukizun berezi bat ematen digula, eta hori ere adierazi nahi genien gure gazteei. Uste dugu egitasmo honek balio izan digula, herritar kontzienteagoak sortzeko, eta ez da gutxi behintzat, gaur egun 16 urtetik 23 bitarteko Zarauzko gazte danak pasadiala ikastaro hauetatik, eta izan dute aukera soziolinguistikari buruz hausnartzeko. Hala ere, 7 urte hauen ondoren, ebaluazio berezi bat egin nahi izan dugu, sakonagoa, gazte horiekin ere, horietako batzuekin elkartu geha, ikusi dugu benetan bere diskursoa josiagoa zala, baina, behin ez da nahikoa eta aurrera pausu bat eman nahi izan dugu, eta horregatik, pentsatu genuen proiektu integralagoa behar genuela, hortik dator izen luze hori, ez da. Integralagoa zertan,
eskola guztia hartu behar duen proiektua izan behar du, ez bakarrik euskera irakasleen, ez da bakarrik euskera irakasleen gaia, hizkuntzaren gaia eskola guztiaren gaia da, eta baita ere DBH lautik DBH osora zabaldu nahi genuen. Hortik sortu zen, gaur aurkezten dugun proiektu hori, gero ikusiko duzue praktikotasunean zerbait, ze ezaugarri ditu? Guk ere egonkortasun bat behar gendun, administrazio publikoan kontratuen mundua ez da erresa izaten, eta 4 ikasturtetarako kontratu egin genuen lehiaketa publiko baten bidez, emun aholkularitzak irabazizun, orduan gurekin jarraitzen du. Elkarlanean egindako proiektua da berriz ere, udala, ikastetxeak berritzegunea ere bai, eta emun. Ikasturte osorako sirimiritze bat eskaintzen du, edo eskain dezake, ez deu nahi 4 saio eman eta gu bagoaz eta listo, ikasturte osoan eman daiteken edo erakus daiteken gai bada. Euskera ikasgaitik beste ikasgai batzuetara ere zabalduko deguna, eta DBH lautik DBH osora. Ze eduki izango ditu? Orain arte eman ditugun soziolinguistika ikastaroiek ematen jarraituko dugu DBH lauen, 4 ordu, aurten behintzat, datozen urtetan ikusiko dugu, proiektua aurrera dijoan ala gauza horiek aldatzen jun behar dugun, berrikuntzak sartzen, beti gaude ebaluazio batian. DBH osorako zitesak edo saitak, ez dakit oso ondo nola esaten den, antolatu dituzte, ikastetxe bakoitzak hartu du ardura ikas maila baterako saitak antolatzeko, eta baita ere izango dugu formazioa irakasleentzat. Hemen daukazue gure proiektuaren bide horria, iazko aurreko ikasturtean diseinatu zen, plangintza egin zen, eta urten ja ikasturte honetan ezartzen hasi gea. Hor dauzkazu ere bai 4 ikastetxeak, La Salle Antoniano Lizardi eta Salvatore Michelena. Egia zen talde eragile bat sortu zen, hau guztia lantzeko, lan handia egin dute planifikatzen, datuak aukeratzen, proiektua definitzen, gaiak aukeratzen ere bai, adibide bat jartzegatik gai haue guztiak aztertu izan dira, gai zaparra da izugarria, eta hemendik aukeratu ditugunak, dia, hor dauzkazue baino, euskal kultura eta identitatea, elkarbizitza linguistikoa eta kulturala, normalkuntza prozesua eta hizkuntza eskubideak, eta hizkuntza ekologia. Lehen aipatu dut ikastetxe bakoitzak sait bat antolatu dula, Imanolek azalduko dizkizue gero, baina hemen daude labur-labur, DBH baterako Xirrikitutik, Zarauzko historia, identitatea, gure nortasuna azaltzeko, herriak hizkuntzarekin izan duen harremana azaltzeko, hori Salvatore Michelena ikastolak antolatu du, DBH bin Antoniano ikastetxeak elean hitza naiz eta harro nago, argi dago zein den gaia, ez? DBH irun Lizardi Institutuak isilaraztitako hitzak, hizkuntza galera prozesuak eta berreskurapenak, hizkuntza zapalketak, hizkuntza eskubideak, eta azkenik La Salle ikastetxeak ekobizitzak, elkarbizitza linguistikorako hizkuntza portaera ekologikoak barneratzeko proiektua. Hauek irakasleek erabiltzeko materiala izango dute barruan. Hori Imanolek erakutziko dizue berriz. Hau da, pixka bat, orain arte egin dugun ibilbidea. Udalaren partetik, orain Arantxak, pasako dizut, ez? Ikastetxeen ikuspegia azalduko dizue, barkatu? Bale, horrex. Listo. Eguerdion, guain arte hainbestetan hitz egin da horretaz, ikastetxearen antolaketan, kudeaketan, nola txertatu dugun azaldu nahi dizuet. Hizkuntza plana, hainbeste hitz egin da guain dela minutu bat, hizkuntza plana, gure ikastetxean hizkuntza planak ibilbide luzea dauka, eta Maitek esan duen bezala, DBH lauko hasierako saio horiek, soziolinguistika saioak, eta bai, orain proiektu berri honek, bete-betean jotzen dute gure Lizardiko hizkuntza proiektuarekin. Zabaltzen baduzu, eskura dago ikustia zein den gure hizkuntza proiektua, eta hor atal batean azaltzen da 20-24 urterako plan estrategikoa. Eta hor azaltzen dian helburu guztiekin, helburu orokorrekin bat dator ekimen hau.
Entzuten nahi, ez da zure falloa. Zer joan egiten, guain bai, ez? Guain bai. Bueno, nik komentatuko izkizuet, nik uste dut hizkuntza plan guztietan jasota dauden helburuak, ez? Ez, bai. Mikrofono honek arazoa emango izkigunez, hau piztuko baino, ba... Bai? Igual azpitik edo. Igual guain bai. Guain entzute zait, ez? Bueno, jarraituko dut. Lizarde Institutuaren hizkuntza proiektuaren helburu nagusia euskera eta euskal kultura ardaz duten pertsona eleaniztunak formatzea da. Institutuak halaber, txertatuta dagoen komunitatean euskararen normalizazio prozesuan eragile esan nahi du bestelako gizarte eragile zein askotariko instituzioekin lankidetzan jardunez. Horretaz gain, institutuak hezkuntza komunitatearen barne bizitza euskaraz gauzatu nahi du mota guztietako harremanetan eta horretarako sortutako bitartekoetan euskararen eta euskal kulturaren transmisioa garapena eta zabalkundea ziurtatu. Euskaldunon mundu ikuskeraren transmisioa izan nahi du. Hizkuntza eta kulturaniztasuna herriaren eta norbanakoaren eskubidetzat eduki eta onartu. Eskubide horretaz baliatzean errespetuzko eta konpromisozko jokabidea agertu eta diskriminazioak sortuz gero gaitzetsi eta gainditzen alegindu. Eta aurrego esaten du ere, irakasle guztiok ikasleen euskarako komunikazioan gaitasunean, garapenean eta euskal kulturaren transmisioan dugun erantzunkizunaz ohartu eta are gehiago denok helburu bera izanik elkarrekin koordinatuz lan egin. Hori dana jasotzen da hizkuntza plan honetan. Orduan, proiektu hau kontzientzia linguistiko eta hizkuntza portaera ekologikoak lantzeko proiektu integrala ikusi izan beharrezkoa zala. Eta elkarlanean aritzea egia zen lau ikastetxek herri mailan erronka bat izan zen eta helduen genion beste ikastetxeak bezala. Gizarteak eta gu bertako eragilea garenez hezkuntzak badaka horretaz ohartu portaera horietaz, jabetu eta eragiteko proiektua bultzatzeko ardura. Herriko errealitateari, eta gure kasuan ikasleak beste herrietakoak ere jasotzen ditugulako, herriko errealitateari begira dagoen proiektua da. Hori guztia bideratzeko ikastetxeko bi irakasle, hizkuntza planeko arduradunak zirenak, aritu ziren ikasturtean zehar materiala sortzen, eta ikastetxeak orduak eskaini zizkien eta murrizketak lan hori aurrera eraman ahal izateko. Proiektua aurten klaustroan azaldu da, hemen proiektu integrala, eta aurteko planean jasota dago. Horrez zer nahi du esan, irakasle guztiok, kontzientzia linguistiko eta hizkuntza portaera ekologikoak ikastetxean zabaldu behar ditugula disiplina desberdinetatik. Bigarren erronka dator orain, proiektu hau aurrera eramateko koordinazioa beharrezkoa da. Gure ikastetxea handia izanik, oraindikan garrantzitsuagoa da. Erabaki behar dugu, non kokatu unitateak, programazioak aztertu, ebaluazioa nola izango da. Kontuan hartu behar ditugu guzti horiek. Koordinatzaile orokor bat izango dugu, eta berak eramango du mailako koordinazioa ikastetxean zehar. Non kokatuko dugun, badaukagu ikasgai bat komunitaterako proiektuak deitzen dena, eta ikusi dugu egokia eta aurten hortik joko dugu, beraiek izango dira, bai koordinatzailea eta ikasgai hori ardura daukana, koordinatuko duna bere mailako proiektua aurrera ondo dijoan, ikasgai bakoitzak betetzen dituen momentu berdinan eta egokitutakoan hainbat jarduera. Azkenean, gure ikasleak, esan duna leheno berak Maitek ere, busti egin behar ditugu, sirimiri hori heldu egin behar da. Guk ez baditugu gure ikasleak trebatzen kontu horietan, zail samarra izango dugu, ez? Etengabea izan behar du, kontzientzia linguistikoa eraikitzea nahi badugu, gure ikasleak kontzientzia linguistiko hori izatea, etengabeko sirimiria auki behar dugu. Lagundu behartzaile beren mailara egokitutako jarduerak eginez, eta horiek erakutzeko dizkizue Imanolek. Formazioa behar dute irakasleok, baita ikasleek ere.
Eta eraikitze horretan irakasleok bide lagun izan behar dugu. Ikastetxeak ardura dauka, irakasleok ardura daukagu. Eta Maitek esan duen bezala, eta lehen hori komentatu da, herriak ere badu bere ardura. Eta guain hitza Mateiot Imanolei eta azalduko dizkizue zitezak. Bai, eguardion, egunon, ni aurten beste lan batzutan nabil, Donostin, ia zibilen itzan Zarauzko Lizardin, orduan iazko kontuak aipatzera natorrona, niretzako izan zelako iazko bizipenik esanguratsuena eta segurenare bizigarriena ere, ez? Hasieratik bertatik, Maitek ondo azaldu duen bezala, proiektu ambiziotsua zelako, ikastetxe guztiak elkarlanean jarrita, helburu bera lortzeko aleginetan, ilusioz hasi ginen hasieran, gogotsu, ikasturtiak hasten dian bezala, baina une zailak ere izan genitun lan handia eskatu zigulako ikastetxe bakoitzari, ez? Aurretik esan dakoaren kezketatik abiatu ginen kontua eta Maitek ere aipatu du, aurreko astean izan zen Zarauzko kale erabileraren inguruko neurketak eta ni bentsat bi gauza ikasi nitula. Batetik, 50%ko erabilera baldin bada Zarautzen euskararena, aurrak direla horri goian eusten diotenak, 162, gazteak 24 bitartekoak 160, heldu gazteak 152 eta heldu nagusiak 45 urtetik gorakoak 139, ez? Orduan, askotan gazteetan nahi pentsatzen, baina kasu hauetan, edo ontan bentsa gazteek ematen digute eredu, eta uste, zoriondu beharko genituzkela gazteak eredu direlako, gure eredu direlako. Ja ikasi nuen aurreneko gauza, eta bigarrena jaen itzela gehiago heldu gazte izango. Heldu nagusi baizik. Baina hori nik konpondu beharreko zerbait da. Soziolinguistika edukiak banatuta adostu gure artean, maila bakoitzak ikastetxe bakoitzak hartu zuen, eta egitura berdintxua, gero zaitzetan, hemen erakutsiko dugu zaitza, Lizardin egin genuen zaitza, hor egitura berdintxua jarraitu dugu, unitate didaktikoetan egiten den antzerakoa, bai justifikazioa, ikasegoera zein den, eginkizuna, kompetentziak eta ebaluatu, nola ebaluatuko diren kontu horiek, ez? Eta hau bai, LOMLOE legeak esaten duenaren bidetik hizkuntza jakintzaietan, kompetentzia espezifikoa zehazten da, eta hau zutik irakorreko ez, uste meneziola kompetentzia honek, ez? Esaten du, EAEko eta inguruko errealitate elebiduna eta eleanitza ezagutzea, interpretatzea eta balioestea. Hizkuntzen ezaugarriak eta garapena eta aldaera dialektalak aztertuz eta portaera empatikoak eta guztiekiko errespetuzkoak erakutsiz. Hizkuntzarteko hausnarketari laguntzeko, hizkuntza aurreiritziei aurre egiteko, aniztasuna, aberastasun iturritzat hartzeko eta euskararen erabilaren aldeko jokabide asertiboak sustatzeko. Hau irakurrita esan, hau lapurtin digute, hontan ibili gehalako gu hain justu ere ikasturte guztian, ez? Eta, legea alde baldemo haukagu, kompetentzi hau indartzeko, bete-betean datorkigu. Beste kontu bat, aldatu nahi izan genuena, ze hizkuntza kontu hauek, beti, edo askotan behintzat, euskarako ikasgaia ematen duenari, euskara ikasgaia ematen duenak konpondu behar izaten ditu, eta Maitek ere aipatu bez, ikasgai bat baino gehiago bustina izan genituen honekin. Eta ja, hasiko naiz aurreneko DBH-etik, aurreneko DBH-eko aurkezpen hor dako zuen, zirrikitutik, hor zaitzaren argazki batzu bakarrik azaltzen dira, hemen erabaki genuena zen, ondo komeni zela gazteei, zarauztar gazteei izatea, zarauz eta euskara eta literaturaren, euskara eta kulturaren inguruko jakintzak kurrikuloan sakontzea, bai? Zein da adibidez Zarautzen frankismo garaian ikastola sortu zen eraikina, edo zeintzuk dira Zarauzko idazle eta sortzaileak, zeintzuk dira itxaropena imprentak guain, urte hurrena bete duen honetan, haren historiak, ez? Euskararekin eta kulturarekin zerikusi daukaten jakintza horiek, ikasleek jakintza zaten euskara ez dela berez, etorri baizik eta ahalegin baten ondorioz, ez? Beraz, proposamena zen kasu honetan, aurreneko DBH-eko, gela bat hartu, gela guztietan noski, baina gela bakoitzean 5 talde egin,
talde bakoitzak Zarauzko gune bateko ardura izango zuen, ibilbide bat egin ahal izateko gero, gune horri buruzko informazioa biltzea dagokio talde horri, hortan sakontzea, eta gero gelako ibilbide bat egiten dutenean, talde bakoitzak azalduko liekete besteei Zarautz eta kurrikulunarekin zerikusi daukaten kontuak. Bigarren DBH-en, pasatzea badago, kulturartekotasunaren oinarriak eta Zarauzko aniztasun linguistikoa ezagutzea jarri genuen helburu, mundu eleanitz batean bizi garelako, eta ikaslei gogorarazteko ez elebakarri izatea salbuespena dela munduan, hizkuntzen gaineko aurreiritziak izatea ohikoa dela gure artean. Eta hemen berriz proiektu bezala edo jarri genuen ikastetxeko eskolako hizkuntzen mapa bat egitea, mural bat egitea, aurreirintziak landu eta hizkuntza guztien aitortza egin ahal izateko. Hemen aipatu beharko nuke, berezitasun bezala aipatuko nuke, udaleko immigrazio teknikaria proiektu honetan etorriko dala ikastetxera, aniztasuna lantzeko saio bana ematera. Ondoren 3. DBH-koa dator, baina igual 4. jarri, aurrena, hemen giza eskubideen inguruko, hemen elkarbizitza linguistikorako hizkuntza portaera ekologikoak barneratzia da helburu, eta azken emaitza orientazio pro bat egitea. Eta ontarako baliatuko genuke, udalak aurreko ikasturtean bintzat, hiztun ekologistaren dekalogo bat atera zuen, hor sarreran banatu zaizuen hori, eta honen sozializazio moduko bat egingo litzateke, eta azken proiektu bezala orientazio proba bat. Pixka justizia soziala, ekitatea eta erantzukizuna kontzeptuak landuz, eta portaera linguistikoak orekatzeko, normalizazio prozesuen antolaketa ulertzeko. Eta bukatzeko eta azkeneko zatirik zabalena edo, isilarazitako hitzak, hau ondoena ezagutzen dugun hau da, Lizarditik egin genuenelako, hemen giza eskubideen inguruko, hemen sartu zintezke zaitz horretara, zaitza ikusteko nola dagoen antolatu da, giza eskubideen inguruko lanketatik abiatuta, hizkuntza eskubideetara heltzea da helburu, ez? Hizkuntza batzuk edatu egiten direlako, beste batzu desagertu, alaxe erakutsi digu historiak, eta gaur egun ere hizkuntza batzuk edatze prozesu betian dauden heinean, ikusik besterik ez dago akademiak, ingeles akademiak, perretxikoa bezala nola izizkigun sortzen bazter guztitan, beste asko eta asko, beste hizkuntza asko desagertzeko zorian daude, ez? Baina zeintzu dira hizkuntzak desagertu edo edatzaren arrazoiak? Berez sortzen dira edo berez desagertzen dira, berez zabaltzen dira hizkuntza horiek? Pixkat hori izan, hori da planteatu nahi zaiena, ikaslei giza eskubideen irakurketa orokor batetik abiatuta. Ikas egoera izango litzateke funtzian taldeka jarri gelan, eta talde bakoitzak hizkuntz gatazkak sortzen dituen egoerak antzestu behar ditu. Eta gatazka horri eman diezezkioeketen erantzun posibleak pentsatu. Nolabait hori ere, antzerki bidez. Antzerki hasiera bat izan daiteke, norbait zuk okindegira doazela eta okinak ez dakiela euskeraz, eta nola jarraituko du antzerkiak, ez? Ze atera bide bilatu, nola jokatu horren aurrean. Eta gero sozializatzeare bai gelaren aurrean, antzerki horrek, antzerpen txiki horrek, ze bukaera izan beharko luken. Eta hola, taldeka, gela bertan egin daiteke, edo ondoko gelara joan, eta hanen antzerpen txiki haiek. Hori izango litzateke, pixkat, euskera ikasgaian egingo litzatekena, hor ikusten dezuten bezala ikasgaiak daude, euskera, gaztelania, ingelesa, frantsesa, euskera izango litzateke eguneroko bat idatzi eta nolabait ere gainerako ikasgai guztietan kanalizatze lanak edo egingo lituzkeena, eguneroko bat idatzi eta albiste batzuetatik abiatuz galdera batzuk egin, ez? Zein da Euskal Herrian hizkuntza eskubideen egoera, zein da mapa, ez? Horran, baude, albiste batzuk eta jasota, Baxoarena, edo Nafarroako zonifikazioarena, edo Udaltzaingoena, edo egunkaria nola itxi zuten, eta beherago, behatokiaren hizkuntza eskubidei buruzko txostena ere bai.
Gaztelanian, berriz, pelikula bat proposatzen zaie egitea, giza eskubideen kontestu orokorrean, El orden divino izenekoa, ez? Suitzan kokatutako pelikula bat da, azken herrialdetako izan zen Suitza sufragio unibertsala onartzen, ez? 1971an onartu zuten emakumeek ere botu eman zezaketela. Ingelesean liburu bat, hilabete horretako liburu bat edo ikusi beharreko pelikula berriz The Hate You Give edo El odio que das, nahiko ezaguna egin zen bere garaian, Ameriketako auzo behartsu eta beltzetan bizi zuten egoera islatzen da oso modu gordinean bertan. Frantsesean berriz, eskola eta zigorrak, eskolak gaur egun normalkuntza lanetan laguntze baldin badu ere, ez da hala izan aurreko urte askotan, Hatz bahiturik, hainizen garen Hatz bahiturik liburuan oinarritu ginen iparraldeko egoera zein izan zen ikusteko, eta badaude zuberako testigantza batzuk ere nola zigortzen eta punitzen zituzten euskeraz egiteatik eskolan, ez? Eta gizarten, badago Wikipedian sarrera bat, euskararen debekua izenekoa, eta hor, historikoki, erdiarotik hasita eta gaur egun arte, izan diren mota guztitako erasoak dira aipatzen direnak. Eta hoxe da, pixkat, aipatzen dira gero beste kasu batzuk ere, Danimarkarren kasua, Inuit batzuk nola hartu zituzten, ez dakit aurtengo albistea den, edo lehen urtekoa, baina nola Groenlandiatik Inuit batzuk hartu zituzten Danimarkara, ekarrita, behaien hizkuntzak eta familia ohiturak eta errotik erauzi, eta orain eman dizkie familia bakoitzari 34.000 euro, ez? Ez da hizkuntz zapalketa hau hemen bakarrik gertatu, ez? Orduan, pixkat hori da lau zaitz hauetan eta mailaz maila landuko duguna. Eskerrik asko. Iban, amaitzeko, hitz batzuk bakarrik. Ikusten da, azaldu dutenagatik, lan handia egin dula talde eragile horrek, ez? Eta udalaren partetik eskerrak eman nahi dizkiegu, 4 ikastetxeei. Egitan proiektu partekatua izan da, ez bakarrik udalarekin eta udala kontratatutako emunekin partekatu degulako, baizik eta ikastetxeen bertan, ikastetxeek ere elkarrekin partekatu dituztelako zait hauek. Helburua da bakoitzak berea erabili eta besteenak ere erabiltzea. Orduan, benetan materiala esku batetik bestera joango da. Eta momentu honetan gaude, zait bat erabilita dago, eta bestiak aurten bertan, ikasturte honetan bertan erabiliko dira. Nahi dugu, ikasturtea bukatutakoan egokitzapenak eta hobekuntzak eta egin, eta ez dakit noiz, baino gero publiko egin nahi ditugu. Egila da, batzuk zarautzera begira daudela oso, baina beste batzuk orokorrak dira eta igual baliagarri gerta dakizkizueke. Orduan, hoxe, bukatzeko eskerrak eman ikastetxei eta eskerrak eman baita ere emuni, hemen daukagu Ainhoa Lasa egon da gurekin proiektuaren hasieratik, eta behintzat 4 urte hauek ere elkarrekin pasako ditugu, eta gero ikusiko dugu, baina bide egokian gaudela iruditzen zaigu, baina ez da nahikoa, baina pausu bat da, ez? Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, Maite Arantxa eta Imanol, zuen txanda, galdereri baldin bazen dute, beste laskar batean, kontzientzia linguistiko zaritu zarete ez, eta bide bat eginda, zertan aldatu da kontzientzia linguistikoa erabilera zaritu zaretelako, datuak eman dituzulako, Maite eta Imanolek ere gogoratu ditu, eta Imanol gainera azpimarratu du gazteen esku dagoela, ez, etorkizun hori, eta bintzat itxaropenerako datuak badaudela erabilari daukena, baina kontzientzia beste gauza bada igual, ez? Hori zertan aldatu da gazteen artean? Hau dana martxan jarri baino lehen, egin zana zen, Maiteke kontatu duen bezala, 4. deba etxen bakarrik izate zituzten alako saio batzuk emunekuekin,
okerrezpanago 6 ordu edo 8 ordu? 4 ordu. 4 ordutarako bakarrik etortzen zian, eta gero pandemia garrapatu gintun hartan, galdeketak edo balorazio bat ikasleekin egin zela handik 2 urtera, bai? Eta feedbacka ona izan zen. Ikasle batzuk galderak eta egin zizkien, eta bintzat 4 ordu horietan jasotakoak gorde zituzten. Gero horrek egunerakotasunean zenbat eragiten du, hori da kontua ez, laugarren DBH-en 4 ordutan bakarrik egin beharrean, 4 DBH-etara zabaldu eta esan da bezala ikasturte guztian zehar zabaldu ezkio, ahalik eta gehien eragitea da helburua. Zenbateraino lortuken, orain artekoak badakigu gutxorera zenbait eman dituen, hemendik aurrera ikusi behar. Aipatu nahi dut baita ere lehen Iñaki Arrutin hitzaldiaren harira. Zarautzen eskolaz kanpoko jarduera gehienak, ez dut denak esango, askoitin bezala, baina bueno... Hori Gasteizen bizine, realitatea aldatu da majo. Neiko hurbil gabiltza gehientsuenak euskeraz dira. Udalak antolatzen ditunak denak, eta udalak diruz laguntzen ditunak ere bai, ze diru laguntza oinarritan hizkuntz irizpideak jartzen ditugu. Baita ere, lurzoru publikoa erabili behar badute ere, hizkuntz irizpidea jartzen dizkiegu, eta 18 urte zazpikoentzat antolatutakoetan hizkuntz irizpidea dihoazte, eta gutxienez euskeraz izan behar du. Baina, bueno, hori ez da nahikoa. Esan nahi, ekosistema badaukagu, baina eta hasierako galdera harta jota, zer motibatzen ditu gaztelera erabiltzeko. Badao, kontrolatzen ez dugun beste, zutabe handi hori, baina, bueno, guk behintzat aldeun neurrian, igea gure bitartekoa jartzen. Gero emaitza zein dan, ikusiko dugu hemendik 5 urtea, hurrengo kale erabileraren neurketak, aurre eta gazteen kurba goraka jarraitzen duen edo ez. Goraka jarraitzen baldin badu, bueno, ez da guregatik izango, seguruena, beste, ez? Baina gure aletxo bat, horre hongo da. Eta, barkatu, ni nahi gehitu, gure ikastetxean batxilergoare badaukagu, eta bai ikusten dugu batxilergoan bai daukaela kontzientzia linguistikoa, badaukate beste portaera batzuk. Eta orduan, pentsatzen dugu, eraginat baldin badator betik, lortuko dugula, hori areagotzea, batzuengan bintzat pistea. Ikusten da, hor badagoela aldaketa bat, eta orduan iruditzen zaigu... Kontzientzianen kontzeptu adinerik ere badua pixkat, ez? Horregatik, eta zenbat eta gehiago busti ikasleak bide horretan, bere heldutasunea heltzen dianean, nolabaiteko eskolan eragina eta eskolaz kanpoko ekintzena eta guzti horrena lortzia hori kontzientzia linguistiko hori eraikitzea. Maite Arantxa eta Imanol, estimatu dago. Gaur hona etorri eta zuen esperientzia kontatu izan. Eskerrik asko.